aitor ditzagun humiltasunez gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatuak izateko. Erruke jauna. Egin dezagun otoiz. Bere duen zorionan eta zintzoi bizia zeran jainkoa, zuk salbatu behituzu zure semiaren egidutzaz eta piztu eraz. Erroki zeitez, angel gure semideaz. Eta egizu, piztueraren misterioa sinetsi duen ezkero, goza bezala betiko zorionean oza. Zure seme Jesukristo gure jaunaren bitartez zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Sofonias profetaren liburutik. Egin poz irentzi ziongo alaba, egin oio alai Israel. Kostu zaitez bihotz Jerusalemko alaba. Ukatu duzuanak zure kontrako erabakia, hartzelan utzi ditu zure etsaiak. Jauna izango da Israelko errepen zure erdian, ez duzu gehiago perdutik izango. Egun hartan handela zaio Jerusalemi, ez izan berdurik Zion, ez bitez erori zure eskuak. Jauna zure lehikoak zure erdian dago, dudari salbatzaile. Pozaren pozez alaizen da zure gatik, baite zaitu eta pozez rozik arabi, jai egunez bezala. Jaunak esan. Sendió, sabe que
benedikzio guztientzat zuen bihotza bada, hurbilda jauna, ez eduki ezaren eskari, bezita beti eta beti zuen eskerrezko gogoiz eta eskarietan agertu zuen bideak jantzikoari. Eta gogoetan guztiak baino handiagoa den jantzikoaren taldeak, gordeko ditu zuen bihotzak eta zuen gogapenak Kristo Jesusik mutua. Jaunak esan. Jauna zuekin. Jesucristoren evangelioa San Lukasen burutik. Aldi hartan, honela galdetzen zion jendeak Joani, zer egin behar dugu? Eta harek erantzun, bi soineko dituenak, eman bezailo bat ez duenari, eta jateko dituenak egin bezaterri. Etorri zitzaizkion zerrari batzuk ere batailo hartzera, eta honela galdetu zioten, maixu, zer egin behar dugu, eta berak esan zien, ez eskatu, erabakia dagoena baino gehiago. Gudari batzuek galdetu zioten, eta guk zer egin behar dugu. Berak erantzun, ez behar du inor gogorkeriaz, ez ibili salaketan diru ateratzeko, etxi baizik daukazuen irabaziarekin. Herriak bizkatan zegoen, eta bere baitan gadezka. Joan hura ez ote zen Kristo bera. Joanek horren erantzun ziren guztiei. Nik urez bataiatzen zaituztet, baina badator, ni baino altsuago dena. Ni ez baina izinor, haren unietakoen lokarriak eskatzeko. Harek Espiritu Santuaz eta sur bataiatuko zaituzten. Eskuan dauka sartea, larraina garbitzeko eta garia mandiora biltzeko. Lastoa berriz, itzali ez daiteken sutan erreko du. Hauek eta beste gauza asko esanez, berri hona erakusten zion herriari. Jaunak esana. Abendualdiko hirugarren igande honetan tokatu zaigu Angel gure segidea, hemen igoan bere herrian esperitzea. Abendualdiak gogora dakarkigu batez ere errealitate bat. Jauna badatorkigura, jauna gertu dagoela, jaunarekin elkartuko gerala. Errealitate hori abendualdiak bere liturgian, bere otoitzetan, bere kantuetan, bere giroan, erabat transmititzen digu. Jaunaren gertutasuna, jauna badatorkigura, eta jaunarekin, Jesusekin elkartzea, kristauarentzako, sinistunarentzako, itxaropen eta poz iturria izan behar da. Ez sekulan ikara edo sufrimendua edo horagorik ez dugu sentitu behar jagoikoaren gertutasuna sentitzen dugunean, baizik eta berarekiko halako konfiantza, halako gertutasuna, halako itxaropena sentitu behar dugu. Hori da, Jesusek evangelioan erakutsi nahi izan duguna. Jagoikoak egin gaituela, eta jagoikoak maite gaituela. Eta jagoikoaren ezaugarri ikusia errukian dela. Horregatik, jagoikoaren pensamenduak, jagoikoaren pensatzeak, guregan halako pake hori, halako lasaitasun hori, halako konfiantza sakon hori sortu behar hori duke. Eta gaurkoan Angel gure segidea esperitzen ari gara horretan, esan genezake berarentzako abendualdia
Espiritu Santuaren egitez sortu eta Maria Virgineagatik jaio zena, Pontzio Pilatoren menpean ekaldua, burutzean iltzatua, hila eta obligatua izan zena, infernuetara jaitsi eta hirugarren egunean hilen artetik piztu zena, zeruetara igo eta jangoiko aital guztiuraren eskuinaldean jarri dagoena, handik biziak eta hilak epaitzera etorriko dena. Sinisten dut Espiritu Santua, Eliza Santu Katolikoa, Santu Elkartasuna, Katuen Barkamena, haragiaren piztuera eta betiko bizia. Gure etxeetan, gure herrian, mundu zabalean. Eska dezaiogun jaunari. Entzun jauna, gure eskaria. Eta gure eginakoen alde, eza santu horretan, ezabaldo angelen alde beziki. Jaunak ere baitan hartu, gure alegin izan, eska dezaiogun jaunari. Entzun jauna, gure eskaria. Entzun aita honak bihotzez egiten bizkizugun eskariak, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Zatoz jauna, zatoz lurrea, zure herri hau salbatzera. Zatoz jauna, zatoz lurrea, zure herri hau salbatzera. Begira jaunak, begionez, Angel zure zerbitzariaren harimarentzat egiten diztugun eskeintzari. Zerutar sendagaiez garbiturik, zure aintzan bizidaren zorion zu betiko, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, jauna zuekin, ora bihotzak, eskerrak jandoiko gure jaunari. Egokida bai eta zuzen, bidezko eta salbagarri, non nahi eta beti guk zuri eskerrak ematea jauna, aita guztiz santu, jangoiko guztirun betiereko horri, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Bera behin apalik etorri zen gizon eginik, betidaniko zure asmoa betetzera, eta guri zerurako bidea zabaltzera. Berriz etorriko da aintzaz beterik, orduan guri bete-betean ematera, orain berez itxaroten dugun saria. Horregatik, aingeru eta goiengeruekin, ahalmen, nagusitza eta zeruko talde guztiekin, zure aintzari horatzarre hau, beti eta beti abestu dugu. Santua,
Era berean, afalondoan kaliz harturik, berriz ere eskerrak emanez bere ikaslei eman ziren esanez. Hartzazue eta edan guztiok kontatik, hau ere odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat pekatuak markatzeko isuriko dena, egiztu erau nere odolaren. Era berean izango jaunak pizteko itxaropenean joan diren gure senideak bereziki Angeli, eta hitako guztiak ere harritzazu zure aurpegiaren argitan. Errugizak izkigu arren, gu guztiok betiko bizia iritsi dezagun. Jainkoaren ama Maria Virginia doatsuarekin, San Jose ere senarrarekin, apostolu santu egin eta giztaldi guztietan, zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean gure zentzagun Jesu Kristo zure semenaren bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri eta jangoiko guztidu hori Espiritu Santuarekin batean, ospe eta hiltza guztia gizaldi eta gizaldi guztiotan. Batzaldiak agindu eta erakutsiarik jarraituz, bildur gabe esan dezagun. Gure aita zeruela zerana, santu izan behiz zure izena, etor behiz zure reinua, egin behiz zure naia, zeruak bezean lurrean ere, eman guzura, egunotako ogira, bakatu gezorra, gure zordunen, markatzen diegu mezkero, eta ez gure taldira eraman, baina bera gaitzazu gaitzekin. Atera gaitzazu jauna, gaitz guztietatik emai guztu bakeak gure egunotan, zure errupiari eskerkatik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo, betiko zorionaren itxarotenean, Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zain gaudela. Jesu Kristo gure jauna, zure esana da apostoluei bakea uzten dizuet nire bakea ematen, begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoak bezala emaiozu elizari bakea, eman batasuna errege bizi beizera, gizaldi eta gizaldietan, jaunaren bakea beti zuekin. Eta eskurik eman gabe, emaiozu bakea. Thank you.
ona hemen, jangoituaren bildoxauna munduko pekatuak bentzen duena zorion zuak jaunare mailare duak. Jauna, ni ez naiz inor etxean sartzeko, baina esan zezizkateza. Bueno, pues hitz batzuk esan ditun, hiloren partez, nola ez. Gure osaban jai, jantzaleko honelek baten gaztena, irropi arrera zendetia kontu ez. Hartzaile, arrezan makusan ditu bezan zen, hartzaile bizi osoan, bizora fantasi hondiko gizuna, gogarriak zen dut bezala. Eta bizo xalba, urbile, Yo
eta hemen emango dugun urrengo meza, urtarrilaren 16 ere bere eskenik. Eta datorren igandean, ez izango da porrotietan. Igandean da, beretzian bezango dugu, abizanitan porrotietan. Eta horren bukatu horretik, azken erresponsoa egin ezan. Beti gozoriona, gure idei eman jauna, betiko argi zabalera, zure argiak argi izan. Kyrie eleison, Cristo eleison, Kyrie eleison, gure gaita, etorren egin izan. Jaurantze santuak indar berriturik, hausmez eskatzen dizugu jauna, Angel zure zerbitzariak, pekatu guztietatik garbiturik, aberats dezazula, iztueraren betiko doaiaz, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, jauna zuekin, bere ikaz aitzatela jainko